Kerman eta Argentinarra. Pero chabón, ¿qué mira con el agujero del orto? Ai, barkatu. Baina no ikusi ala, zeri behira juntzara ba? Ispiluaren begira nengoen. Izan ere, gaur, orraztu gabirten ez etxetik. Niri eskontau zure bizirik. Nahikue. Zeren begira nengoen, galdetu didazunez. Ni pentsatu dut. Pentsau, gutxitxo pentsau, gehitxua behitxo, eta berba gitxitxo behin. Aixu, berba egitearen buruz... Ari garela, zeinen ondo egiten duzu euskaraz, Pentsatu dut Argentinarra zarela. Bai, adanaz, bai. Bai. Zer pazientzia gutxi duen jendeak hemen. Aixo, gure esker. KitKat bat hartzeko denbora izan duzu. Hainbat egiturak nori kasua eskatzen dute. Nori esker, nori begira eta nori buruz esango dugu. Kermani esker, ispiluari begira eta Kermani buruz. Eskerrak parte emateko paperak dituzun, nik beste istripu bat izan nuen apirila erdialdean. Beste bat? Bai, eta orduan azkeneko papera apitu nuen. Bueno, eta larun bat goizean arbola baten kontra jo nuen. Eskerrak orduan, ez nuen paper beharrik izan, ze arbolak ez eukan, aseguru etxerik. Zetan ibiltzen zara bazu, gizona? Bai, eske, autoa gidatzen dudanean oso urduri jartzen naiz. Bueno, euskara azterketetan bezala, Ai, ekaina hasieran azterketa daukat. Eta astelena arratsaldean kontrola. Tranquil, ondo ingo zuta. Bueno, zozeke ospitalera eruten espazaituz. Bai, bueno, ez dakit, Aizu, eta nola ikasi zenuen euskaraz? Hasi nintzen Argentinan, gero ona etorretxa Euskal Herrira eta Bizkaian, Lekitxon, Mendixan. Eta zenbat urte daramazu Euskal Herrian? 16 bat urte izango dira. Aizu, nire lagun batzuk Argentinara joango dira iraia erdialdean. Bidaian, baina ni ezin naiz joan ze azterketa daukat, errekuperazioa. Nun, euskaltegi izan? Ez, autoeskolan. Larun bat goizean, ekaina hasieran edota iraila erdialdean esango dugu. Kontuz horren bestez, larun bata goizean, ekaina hasieran edota iraila erdialdean ez baitira egokiak izango. Ta, listo, todo bien. Orduan zeukako zula horre piezia, kamisateko? Bale. Ontsi zungo gara. Amentxe gauz, bai, ontsi gatoz bertara. Eta? Lagunak hortxe talerren itxen dau bihar eta bertara zungo gara. Da berak egingo eskute, balde. Ai, ze ondo, bueno, zure lagunari esker libratuko naiz oraingoan. Bueno, hemendik aurrera tentu handiago zibiliko naiz, Itxa ematen dizut eta ez kukuei begira. Bueno, neskatxuei behitu nahi botzazu horixe beha alda. Bai, baina neskei begira semaforoa gorri dago ere, Aizu, neskei buruz ari garela. Geratuko algara parranda egiteko Bilbon larun bat gauean? Hobeto esatote barizakuan. Bueno, ostiral gauean orduan. Bale, baina, zuke etzen du nuke biharre zapatuan azterteketia edo? Hori ekain erdialdean izango da gainera. Nik hobeto ikasten dut kalean jendearekin mintzatzen. Bai, hori egize data. Gaur nori eskatzen duten hainbat egitura ikusi ditugu. Nori esker, nori begira edo nori buruz. Adibidez, Kermani esker, Kermani begira edo Kermani buruz. Horrez gain, larun bat goizean, ekain hasieran edo irail erdialdean esango dugu. Eta baztertu egingo ditugu larun bata goizean eta antzeko esaldiak. Argi geratu da, ezta? Bueno, betikoa, honekin edo arekin, baina egin.